ere han azaldu ziren. Bertan bizi edo inguratzen ziren herritarren pausu eta mugimendu guztia kontrolatzen. Hori guztia gutxi balitz, Itsasondoko udalak mugimenduen berri izan zuenean, herritarrek abisatuta, noski, ez Eusko Jaurlaritzak eta ez da Euskal Trenbide Sareko inork ez baitzituen jakinaren gainean jarri, aguazilez zertan ari ziren galdetzera eta lana gelditzeko esatera bidali eta bertakoek kasurik ez zioten egin, ari zirenarekin jarraituz. Lan horien arduradunei lehen bi egun horietan baimenik ez zutela eskatu jakinarazi bazitzaien ere, ez zuten egoera legearen arabera moldatzeko mugimendurik egin. Azkenean, pasaden ostegunean, Itsasondoko alkatea bera izan zen lanean ari ziren lurretara udaleko paper batekin hurbildu behar izan zuena. Paper horrek, lur horietan ibili eta zuloak egiteko baimenik ez zutela zioen eta lanak bertan behera utzi behar zituztela. Bertara iristean, guardiek arduradunei deitu eta handi gutxira iritsi zen lehena. Baimenen inguruan ezer ez zekiela, berak horrelako kontuak ez zituela ezagutzen eta berehala sinatu zuen alkateak luzatu zion papera. Handi minutu batzuetara beste arduradun bat azaldu zen, aurrekoa baino askoz ere nagusikeria eta lerderia handiago. Segituan apaldu behar izan zuen ordea bere jarrera. Ordu laurden telefonoz dei batzuk egin ondoren, arrazoirik ez zutela eta lanak ilegalak izanik, bertan behera utzi behar zituztela jakin baitzuen. Antza denez, ostiral goizean, eta hori danik esplikauko do, prozesua behar den bezala burutzeko beharrari jarraiki, udalean aurkeztu zituzten lurretara sartu eta lanean aritzeko beharrezkoak dituzten paperak. Hala ere, badirudi ez zutela lanekin aurrera jarraitu eta astelehenean, bihar, berriz ere martxan jarriko direla. Hau guztia ikusirik, Goierriko HT gelditu elkarlanak gogor salatzen du. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzak orokorrean herritar lurjabe eta baserritarrei erakusten dien errespetu eza, eurenak ez diren lurretan ez erresangabe eta beren gisara mugituz, Euskal Herriaren jaun eta jabe direnaren ustea argi uzten baitute. Eta bestetik, Itsasondoko herriak pasaden abenduan herri kontsultaren bidez HT-ari ez esanagatik eta